Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Bueno, gaurkoan hitzaldia WhatsApp inguruko hitzaldi bat izango da, bale? WhatsApp erabiltzeko trikimailu batzuk aipatuko ditugu. Agian batzuk ezagutzen dituzue, beste batzuk ez, bale? Eta, beti bezala, hitzaldian zehar zalantzaren bat edo baldin bakozue, komentarioen atala daukazue zuen zalantzoiek idazteko, noizean behin begiratzen joango naiz eta zalantzak argitzen saiatuko naiz. Vale. Bueno, hitzaldiarekin hasiko gara, bale? WhatsAppen trikimailuak lasterbideak dira, bale? Aplikazioa ahalik eta gehien aprobetxatzeko. Zer egin dezakegu? Bueno, esperientzia pertsonalizatu, bale? Nolabait bakoitzaren gustuetara nolabait jarri, bale? Gaur egun aplikazio gehienak eta WhatsAppa ez da estepzio bat zentzu horretan, zure gustura jarri dezakezu, bale? Kolore ezberdinekin eta horrelako gauzak nolabait pertsonalizatu. Produktibitatea hobetzea, bale? Efizientzia hobetzea nolabait gauzak bizkorra egitea, esfortzu gutxiagorekin, hori da nolabait produktibitatea hobetzea, bale? Ondo pasatzea edo pribatutasuna beste, bale? Oraintxe hemen 4 pauso agertzen dira, bale? Ora nolabait ikusi behar ditugun gauzak, nolabait 4 atal ezberdinetan banatuta, bale? Baina, azken finean, normalean edozein aplikazioetan eskaintzen diguten aplikazioaren zati txiki bat erabiltzen dugu. Beste zati bat normalan ez dugu erabiltzen, ez dugulako behar edo ez dugulako ezagutzen, bale? Hala ere, beti bezala, kontuan izan behar dira aplikazioak, segun eta ze aplikazio asko berritzen direla, bale? Aktualizatu egiten dira, eta funtzio batzuk desagertu egiten dira, edo tokiz aldatzen dira, edo izenez aldatzen dituzte, bale? Eta WhatsAppa zentzu horretan ez da excepzio bat, bale? Beraz gaur aipatzen duguna, hemendik gutxira, agian ja ez du ezertarako balio, bale? Bueno, adibidez, ze aukera daukagu nolait WhatsAppen inguruan pixkat pertsonalizatu ahal izateko, widgeta aktibatzea, bale? Modu horretan, ez genuke nolabait WhatsAppa zuzenean ireki beharrik mezuak irakurtzeko, bale? Widgeta ez badakizute zer den, azkenean telefonoa hartzen dugunean, smartphone hartzen dugunean, pantalla, bale, eskritoria izango litzateke, eta eskritorian jartzen dugu alde batetik ikonoak, bale? Aplikazio ezberdinen ikonoak. Eta bestetik zer jartzen ditugu widgetak. Ze widget Googleeko barra, bale? Oda, kasu askotan, telefonoetan, Googleeko barra badaukagu bertan gauzak bilatu izateko, bale? Aplikazio bat zuzenean ireki gabe. Hori widget bat izango litzateke, baina kasu horretan beste aplikazio batekin lotuta. Eta WhatsAppek ere bere widgeta dauka, bale? Ordua ere, pantailan izaten dugun ordua ere, hori widget bat izaten da, gure aldearekin nolabait ere agertzen dena kasu askotan. Segun ze aplikazio dauzkagu, widget aukera ezberdinak dauzkagu, bale? Hemen eskubiko irudian ikus dezakezue widget ezberdinak, bale? Azkenean, telefonoaren arabera, segun ze aplikazio instalatuta dauzkazuen, widget aukera ezberdinak dauzkagu jartzeko, bale? Eta WhatsAppeko widgeta jarriz gero, zuzenean WhatsAppeko mezuak eskritorian ikus ditzazkezue, aplikazio zuzenean ireki gabe, bale? Bueno, beste trikimailutxo bat. Chat bakoitzerako, bale? Pantalla fondo desberdinak, bale? Oda, kolorea eta gauzabek nolabait aldatu egin daiteke. Hortarako zer egin behar da? Lehenengo, fondo aldatu nahi dugun chat horretan sartu. Behin chata irekita daukagunean, chat konkretu irekita daukagunean, goikaldean eskubian daukagun 3 puntu horietan sakatu eta pantailako fondoko aukera hori aukeratuko nuke. Eta ondoren, jarri nahi dugun edo aplikatu nahi dugun aukera hautatuko genuke. Nahiko simplea da, ez dauka beste misteririk, hau da, telefonoaren eskritorian jartzen dugun argazkiarekin egiten duen gauza bera, kasu honetan, WhatsAppean,
chat bakoitzari, nahi diogun fondoa jarri dezaiokegu, bale? Eta hori da guk ikusten duguna, ez beste pertsonak ikusten duena, bale? Hau da, hemen imaginatu bi pertsonen arteko chat bat dela, bale? Hau da, bat eta beste bat, bi pertsona guztira. Bakoitzako geratzen du ikusi nahi duen fondoa, bale? Eta talde bat izango balitz, goza bera, talde horretan 20 pertsona egon daitezke, baina bakoitzak jarri nahi dion fondoa aukeratzen du, bale? Ez dezagun hau nahastu pertsonaren irudiarekin, hau da, bere perfilaren irudiarekin, hori ja ez daukagu aldatzerik, bale? Perfilaren irudia bakoitzak bere aukeratzen du, eta argazki hori izango da, bai berak eta bai bestek ikusten dutena. Baina fondoa nolabait ja pertsonala da. Bakoitzak aukeratzen du ze pertsonari ze fondo jartzen dion. Hasiera batean denak fondo berdina daukate, baina gero guk nahi izan ezkero, pertsona bakoitzari fondo ezberdin bat jartzeko aukera izango dugu, bale? Bale, oraingoz ez duzu zalantzarik idatzi, beraz aurrera jarraituko dut. Bale, agots egoerak, bale? Bueno, badakizue WhatsAppean goikaldean 3 aukera izaten ditugu, bale? Txatak, egoerak edo estados erderaz baldin baukazute, bale? Eta gero deiak, bale? Orduan, erdiko aukera horretan, bale? Egoerak atalean edo estados egoera horretan, bale? Normalean jartzen dena irudiak izaten dira, bale? Baina audioak ere jartzeko aukera badago. Eta horretarako, hemen jartzen dituzue, hemen dauzkazuen pausak jarraitu behar dira, bale? Behin, egoerako atal horretan godenean, mikrofono batako ikonotxoa daukazue hor, beraz, hor sakatu, eta mezua grabatu. Eta, mezu hori, audio hori nolabait, egoerako atal horretan grabatuko da, bale? Ez dauka misterio handirik, bale? WhatsAppean audioak bidaltzea bezala da praktikamente, bale? Eta WhatsApp batean audioak bidaltzeko, badakizue, azpikaldean, kamera eta dagoen atal hortan, badaukagu botoitxo bat, berdea, mikrofono batekin, hori sakatuta, eta askatu gabe, audioko mezu bat grabatu daiteke norbaiti bidaltzeko, bale? Kasu honetan hau, kontzeptu berdina da, baina txaten atalean izan ordez, egoerako atal horretan izango da. Txata zeure buruarekin. Momentu bat. Vale. Txata zure sortu bat, ohar blokisa erabiltzeko, bidali mezuak zure zenbakira informazioa gordetzeko eta segurtasun kopia aktibatu badugu, bidaltzen dugunaren segurtasun kopiak ere sortuko ditugu. Bueno, garai batean aukera hau ez geneukan, baina gaur egun, normalean zehozorra apuntatu behar dezutenen telefonoan, kasu batzuetan, notatako aplikazioa erabiltzen dugu horretarako, bale? Bueno, gaur egun, jende askok erabiltzen duena, WhatsAppa izaten da, bale? WhatsAppek aukera dauka, zeure buruari, hau da, zure kontaktuari, nolabait, zer bidaltzeko aukera. Hau da, zu WhatsAppeko aplikazioa partekatzeko, edo zen aplikazioetan zaudenean partekatzeko aukera sakatzen duzunean, aplikazio ezberdinak agertzen dira aplikazioekin partekatzeko. Eta hor, WhatsApp aukeratzen dezutenean, aukera daukazue, beste norbaiti bidaltzeko, edo kasu honetan zeure buruari, bale? Zeure kontaktuari nolabait. Beraz, WhatsAppean sartzen zeatenean, hor badago tu edo jarri gozu, bale? Oda, zeure burua nolabait agertuko da hor kontaktu gisa, bale? Eta, nolabait, notetako aplikazio hori erabiltzeko nolabait kontzeptu berdina izango letzeko dugu berdina ez, baina santzeko, bale? Nolabait informazioa gordetzeko. Eta honi lotuta, hemen aipatzen den bezala, WhatsAppeko segurtasun kopia aktibatuta alin baukagu, informazio horren segurtasun kopiat izango genuke. Bale? Nik ez dakit hau segun eta ze informazio gordetzeko, ez nuke erabiliko, ze azkenean, WhatsAppen atzean Facebook dago, eta, Facebook, Meta enpresa, bale?
eta, bueno, segun eta ze informazio horrelako aplikazioetan gordetzea, bueno, segurtasun aldetik ez da oso segurua, bale? Eta, bueno, hor bakoitzak jakingo du zer egiten duen bere informazioarekin. Euneko segurtasuna gaur egun ez da existitzen, bale? Merkatuko produkturik onena kontratuta ere, euneko segurtasuna ez da existitzen, bale? Hori argi auki behar dugu. Bueno, elkarrizketak ez kutatzea. Bueno, hau ez dakit jende asko jakingo duen, bale? Baina WhatsAppean badago aukera txateko atal hortan sartuta, hor dauzkagu elkarrizketa ezberdinak, bale? Eta horietako batzuk nahi baldin baditugu ezkutatu egin ditzazkegu, bale? Baina hau txat bakoitzarekin banan egin behar da. Honekin zer lortzen da? Bueno, beste norbaitek zure telefono hartzen baldin badu, zure WhatsApp irekitzen baldin badu, txat hori ez da listan agertuko, bale? Zuzenean ez da agertuko. Eta, bueno, txat berri bat edo ezkutatutako txat hori ikusi nahi baldin badugu, nola egingo genuke? Bueno, hasteko, txat berri bat izango baliz bezala botoi hori sakatzen dugu, bale? Eskubian beran dagoen botoi berdea sakatzen dugu, txat berri bat nolabait irekitzeko, eta kontaktu horren izena bilatzen dugu listan. Kontaktu aukeratzen dugu, eta kontaktu hori izkutatuta baldin badago, nolabait segurtasun sistema saltatuko digu, bale? Eta eskatuko digu, atzmarka erabiltzea edo aurpegiko identifikazioa erabiltzea, bale? Hau da, sistema biometriko bat nolabait erabiltzea eskatuko digu nolabait desblokeatzeko, bale? Desblokatzeko nolabait txat hori irikitzeko bakarrik, bale? Zere txat hori nolabait blokeatuta jarraitzen egongo da, baina nolabait berta txat hori ikusteko aukera ematen dugu. Gauza da txata hortatik ateratzen garenan berriro ere, nolabait pausa erdinak jarraitu beharko genituzke txat hori irikitzeko, bale? Nola ezkutatzen dira txatak? Bueno, hemen dauzkazue pausak, bale? Hasteko, txat konkretu iriki behar da, eta txat horren barruan ere, berriro, eskubian goran daukagun 3 puntuetan sakatu, bale? Eta hor izango dugu txatak blokeatzeko aukera, bueno, ez, barkatu. Hori da, bai, txat horretan sartu, kontaktuaren izenean, bale, hau goikaldean egoten da, erdialdean gutxi gorera, ezkerraldean kontaktuaren irudia egoten da, edo taldearen irudia egoten da, erdikaldean pertsona edo taldearen izena egoten da, eta eskubialdean gero aukerak, bale? Bueno, hemen, behin txataren barruan egonda, erdialdean izenean klikatzen dugu, eta nolabait taldea edo txat horren aukera batzuk agertzen dira bertan, bale? Bertan, azpikaldean egoten da nolabait txata blokeatzeko aukera hori, bale? Eta aukera hori nolabait aktibatzen dugunean, atzmarka digitala nolabait jartzea eskatzen dugu edo identifikazio faziala, bale? Hau da, sistema biometriko erabiltzea eskatzen dugu, bale? Segurtasun sistema bezala, nolabait gure aldaketa hori nolabait konfirmatu ahal izateko. Bale. Bideoak denbora errealean edo, bueno, hau itzulpen ez dago ondo eginda, bale? Baina, bueno, lehen aipatu dizuet, WhatsAppek badaukala aukera audioak bidaltzeko, bale? Ez dut esaten egoereneko atale horretan, baizik eta txateko atal horretan, badakizu audioak bidaltzeko aukera daukagula, bale? Bueno, gauza berdina aukera berdina daukagu, nolabait bideoak bidaltzeko, edo bideo borobilak deitzen dena bidaltzeko, bale? Garai batean hau jarri zenean, audioaren botoi antzegoen jarrita gaur egun ez da horrela, bale? Gaur egun bideo borobil hauek bidaltzeko aukera hau nolabait argazkiko kamera sakatu beharko genuke, bale? Eta, bueno, gauza da, ez da zapaltzea bakarrik, baiz ez da zapaldu eta zapaltzen mantendu segundu batzuk, bale? Audioarekin egiten dugun bezala, audio bat bidaltzeko, mikrofonoaren botoi hori sakatu barra daukagu segundu batzuk, eta segundu bat edo bi ez dakiz denbora dan zehazki, bale? Baina denbora epe hori nolabait pasata gero, audioa grabatzen hasten da, bale? Bueno, bideo hauekin edo bideo aukera honekin ere,
gauza bera gertatzen da, bale? Kamararen irudi edo ikono horretan sakatuta, mantentzen dugu segundu batzuk, eta zuzen agertuko da borobiltxo bat, eta nolabait kuenta atrás bat hasten da, bale? 3, 2, 1 eta grabatzen hasten da, bale? Eta botoi hori zapaltzen jarraitu behar dugu bideoa grabatzeko, eta bideoan grabatzeari uztean nahi baldin badugu, zuzenean altxatu, eta ordura arte nolait grabatu den bideo hori bidaltzen da borobiltxo baten barruan bezala, bale? Hau ere badakizue noizean hemen edo funtzio berriak ateratzen dira oso modan jartzen dira, eta gero agian ez dira inbeste erabiltzen kasuaren arabera, bale? Batzuek asko erabilkute, beste batzuk ez, kasuen arabera. Bideoak gifean bihurtu. GIF ez da bideo formatu bat, baizik eta irudi formatu bat. Baina, irudi formatuen artean GIF formatu honek onartzen du irudi animatu bat bidaltzea. Eta modu horretan nolabait bideo efektu hori sortzen du. Kasu horretan hau nola egiten da? WhatsAppen sartzen gara, bidali nahi digun pertsonaren chat hori irikitzen dugu, eta bideo normal bat grabatzeko ikonora, lehen aipatu duen kamarako ikon horri zapalduko nuke, baina zapaldu eta askatu zuzenean kamarako funtzio hori aktibatzeko bakarrik. Eta bertan daukagu bi aukera, argazkiak atera edo bideoak atera. Bideoko aukera hori aukeratuko genuke, bideoa grabatzen dugu, eta bideoa amaitutakoan, bertan nolabait bidali aurretik aukera batzuk dauzkagu, bideoa pixkan mozteko, horrelako gauzak, Eta horietako aukera bat izaten da GIF, edo bideo formatuan gorde, edo berak GIF formatura pasatzen du, Bertan GIFeko aukera hori hautatuko genuke, eta zuzenean bideoa bidali ordez, GIFa da bidaltzen dena, Eta lehen esan zuet GIFa bideoaren oso antzekoa da, kalidade askoz okerragoa, baina bisualdetik askoz arinago da, Bideoak asko okupatzen duten, GIFak ordea askoz gutxiago, Argazkiak eta bideoa pantaila hartu gabe bidaltzea, Abestu zure multimedukia, ikusi ben funtzioarekin, hartzaileek behin bakarrik ikus ahal izango dute fitxategia, eta ezin izango dute gorde. Sakatu txataren aukerak eta hautatu aldi baterako mezuak eta mezuaren iraupenak. Hau da garai batean marrazkitan ateratzen zen inspektor gadget edo ezakiz marrazkitan ateratzen zen, baizu bat bialtzen zioten eta epe bat mezu irakurrita gero, epe labur batean mezu hori automatikoki desagertu egiten zen, hau antzeko gauza da, Bidaltzen dugun argazki, bideo edo mezua zuzenean epe konkretu bat izango du, eta epe hori pasatuta, ezin izango da berriro mezu hori irakurri edo begiratu, Eta hori, hemen aipatzen duguna da, edo aktibatzeko, lehenengo egin barraguna da txata ireki, bidali nahi diogun pertsona horren txat hori ireki, eta behin txat hori irekita, aukeretako ikonoan sakatu, eskubian goran daukagun ikon hori sakatu, 3 puntuarena, eta hor zuzenean izango dugu aldi baterako mezuak, aukera hori. Hor aukera hori nola bezapaldu, eta bertan eskainiko digu iraupen ezberdinak. Guk nahi dugun iraupen hori aukeratu, eta behin hori aktibatuta, txat horretan idazten diren mezuak, zuzenean, epe hori pasatuta, fuera, Beste aukera bat ere, behin ikusteko aukera izango litzateke, bai bideo da argazkiak bidaltzerako garaian, aukeratutako, normalen egiten dugun prozesua jarraituta, bideo aukeratu edo bidea grabatu, gauza berdin argazkiarekin, eta justo bidaltzeko aukerari eman baino lehenago, bidaltzeko botoiaren ondan normalean borobiltxo txiki bat daukagu
bat batekin horren barruan, eta normalean grisen egoten da, nodan desaktibatuta gongo baliz bezala, bale? Ba, hori sakatuta, bidaltzen dugun mezu hori edo argazki edo bideo hori, bakarrik behin ikus daiteke. Pertsonak argazki edo bideo ireki eta gero, irakurrita bezala geratzen da, eta ez dio berriro ikusten utziko, bale? Hori nolabait, ba, izango litzateke aukera bat, ba, eragozteko jendeak argazki edo bideo hori bati beste bati bidaltzeko, bale? Ba, berbidaltzen egoteko. Baina hala ere, ba, bueno, ez badezute nahi zuek bidalitako argazki edo bideo hori beste norbaitek, jende askori bidaltzea nahi, ez badezute, ba, aukera bakarra da inori ez bidaltzea, eta punto. Zure eskutik kanpo uzten dagonean, ja ez dago zure kontrolpean. Vale? Guk norbaitik bidaltzen diogunean, hortik aurrera, guk egiten duguna gure esku dago, bestek egiten dutena ez dago gure esku. Beraz, ez badezuten nahi beste norbaitek zuk bidalitako zeo zer beste norbaiti pasatzea, aukera bakarra eta seguruena da inori ez bidaltzea. Vale? Beraz, norbaiti bidaltzen diozunean, argi euki ez dagoela zure kontrolpean pertsona horrek egiten duena. Vale? Hori argi euki dezagun, bale? Bueno, hau niok ez diot enbeste erabilpen ikusten aukera honi, baina aukera hori ere badago, bale? Enter teklarekin zuzenean bidaltzea, bale? Teklatua badakizute ordenagaian daukagun teklatua eta telefon dagoen teklatua gauza berdina dela, gauza da, telefon daukagun teklatua zuzenean pantailan integratuta dago, teklako oso txikia dira, bale? Baina teklatua gauza berdina da. Eta kasu honetan funtzioa aktibatzeko, ba beti bezala, baina kasu honetan ez da chat konkretu bat ireki behar, baizik eta WhatsApp irekita, WhatsAppeko doikuntzako aukeran sartu beharko ginateke, bale? Beraz, aukeratako ikonoan, doikuntzak atala aukeratu, horren barruan txaten aukera hori sakatu, eta bukatzeko eskaintzen dugun aukera horietan sartu bidaltzeko, bale? Aukera hori aktibatu beharko genuke. Eta horrek esan nahi du, mezu idazten dugunean, enter bat sakatzen dugunean, ez digu hurrengo lerrora pasako, baizik eta zuzenean mezua bidaltzen da, bidaltzeko botoiari eman gabe. Bale? Ba, bueno, ordenagailuan igual zentzu gehiago ikusten diot telefonon baino. Baina, bueno, bakoitzak ematen duen erabilparen arabera, bale? Gaur egun, telefon daukagun edozein aplikazio tresna bada, telefona bezala. Eta bakoitzak tresna horri ematen duen erabilpena, ba, pertsonaren araberakoa da, bale? Bueno, gogoetarako zuzeneko sarbidea. Bueno, badakizue, zuzeneko sarbide bat zer den? Ba, bueno, nolabait lehen zuzenean nolabait bideratzen gaitun zeo zer. Bale, kasu honetan WhatsAppeko chat konkretu batera, bale? Berez, kasu honetan nolabait eskaintzen funtzio honek eskaintzen duena da, telefonoaren eskritu horretan dauzkagun ikono horiekin, ikono bat sortzea zuzenean chat konkretu horretara nolabait bidaltzeko, bale? Eta nola egiten da? Ba, bueno, hemen nahi dauzkazue pausak, bale? Chat konkretu hori ireki, bale? Goikaldean daukagun 3 puntuetako aukera horretan sakatu, eta bertan zuzeneko sarbidean horretan aukeratu, bale? Hori ben sakatuta, baliteke telefonoak baimena eskatzea. Ea onartzen diogun, aplikazio honek, kasu honetan WhatsAppa, ba, bueno, ikono bat eskriptoren sortzea uzten diogun edo ez, bale? Baimena ematen diogu, eta listo, bale? Zuzeneko sarbide hori eskriptorean jarriko luke, bale? Hau, ba, bueno, batzuk erabiltzen dute, nik ez dut erabiltzen, nahiko ikono badauzkagu, ikono gehiago sartzeko moduan, bale? Baina hau beti bezala da, bakoitzak nolabait bere gustura jarri alizateko. Beste aukera bat, pilatu mezuak dataren arabera. Ba, bueno, hemen ere, norbaitek bidalitako mezu bat bidali nahi balin badugu, lehenengo, pertsona horrek bidali zegun chat hori irekiko dugu, bale?
Txat horren barruan gaudenean, berriro, goikaldean, 3 puntua sakatu eta hor badaukago aukera bat, bilatu, bale? Eta horrek nolabait ematen duen aukera da barratxo bat zeozer idazteko edo barra horren eskubialdean egutegi baten ikonotxoa izango dugu. Bertan sakatuta, guk nahi dugun egun aukeratuko dugu eta WhatsAppak zuzenean egun hortako mezuetara bidaliko gaitu, bale? Bueno, kasu horretan niretzako pega bat ikusten eta da data konkretu bat jakin beharra daukazu, bale? Orduan, data oso garbi baldin badaukazu, ondo. Data argi ez da badaukazu oso argi, egutegiko aukera hori ezin da erabili, bale? Baina, bueno, bilatzeko barra horretan ere idatzi daiteke eta, bilatzeko beste modu bat izan daiteke, bale? Baina hau da beti bezala bilatu nahi dugunaren datu hori behar dugu, bale? Zer bilatu nahi dugun, segun edo zeo zer behar dugu, bale? Zeo zer adierazi behar diogu, parametro bat eman martzaio bilatzeko. Orduan, argi eduki behar dugu bilatu nahi diogun parametro hori. Horiz badakigu, bilatzeko funtzioa ukiko ez bagenu bezala izango litzateke, bale? Bueno, eta bukatzeko, jende askok oraindik ez daki, bale? Baina WhatsAppek badauka aukera nolabait ordenagailuan ikusteko. Gure telefon daukagun gure WhatsApp hori, telefonoan ikusteko, bale? Oso erosoa izan daiteke adibidez telefonora bidaltzen diguten WhatsAppera bidaltzen dizkuten gauzak ordenagailura pasatzeko, bale? Zure WhatsApp telefon daukazun WhatsApp hori ordenagailuan irekiko genduke eta behin ordenagailuan gure WhatsAppa irekita, WhatsAppera bidali dizkiguten gauzak ordenagailura jaitsi ditzakegu zuzenean, bale? Adibidez. Orduan hau nola egiten da? Hasteko, hemen daukazun webgunean sartu behar da, bale? https web.whatsapp.com/web whatsapp.com web hori whatsapp.com hor bukatzen da, bale? Nabegatzailean hori idatziko duke edo nahi bat zute zuzenean nabegatzailean sartu edo Googleen sartu, WhatsApp web idatzi eta normalean ateratzen den lehenengo aukera izaten da, bale? Bertan sartuko gara eta bertan QR kode bat agertuko da, bale? Beraz, egin behar deguna da, telefonoa eta ordenagailua sinkronizatu. Hori egiteko, lehenengo QR hori behar dugu, eta ondoren telefonoa sartzen gara, eta WhatsAppa irekitzen dugu. WhatsAppa irekita gero, goikaldean daukagun 3 puntu sakatu, eta hor badaukago gara binkulatutako dispositiboak, bale? Bertan sakatuko genduke, bertan botoi daukagu, dispositiboak nolabait binkulatzeko, botoi hori sakatu, eta momentu horretan QR-a eskanatzeko aukera izango dugu, bale? QR-a eskanatuko dugu gure telefonarekin, eta automatikoki sinkronizatzen hasiko da. Behin sinkronizatuta gero, prozesu hori segundu batzuk kostatzen zaio normalean, bale? Behin sinkronizatuta, gure WhatsApp normalan, telefon daukagun WhatsAppa, ordenagailuan ikusteko aukera izango dugu. Eta, webgune hortatik, bai mezuak jaso eta bai mezuak bidali egin dezakegu, bale? Telefonarekin egingo bagendu bezala, bale? Beraz, segun eta ze kasutan oso erosoa izan daiteke, bale? Jende askori etzaio axola telefonoan gauzak begiratzea pantaila txiki batean, beste batzuei bai, bale? Nik segun eta ze gauza nahiago izaten dut pantaila handi batean ikusi, bale? Beraz, WhatsAppa ordenagailuan irekitzea, kasu batzutan oso erosoa da bidaltzen dizkiguten gauza haiek ikusteko edo adibidez ordenagailuan egin dugu lan bat baldin baukagu, argazki bat edo bideo edo zer dakit edo zer gauza, WhatsApp bidez bidali nahi badugu, zuzenean ordenagailuan daukagun artxibo hori ordenagailutik bidali dezakegu WhatsApp bidez, bale? Artxiboa telefonora pasatu gabe. Beraz, horietako kasuan ere oso erosoa izan daiteke, bale? Bueno, hauxe izan da guztia, bale? Kontuan hartzeko azkenean zer da, hori, oso funtzio erabilgarriak erabiltzeko aukera ematen digute, ez dugu ezer instalatu behar erabiltzeko, bale? Ja zuzenean WhatsAppekin datozte aukera guzti horiek,
Vale? Eta WhatsApp gure lan egiteko moduan konfiguratzeko aukera ematen digute. Gero bakoitzak aukeratzen du WhatsAppek eskaintzen dizkigun tresna horiek erabiltzea, edo ez. Kasu batzutan oso erabilgarria izan daiteke, beste kasu batzutan agian ez da hain erabilgarria. Vale? Hor bakoitzaren beharren arabera. Bueno, mila esker gaurkoan gurekin emateagatik. Zalantzarik badaukazute idatzi mesedez komentarioen atalean, zuen zalantza horiek argitu ahal izateko. Badakizute, astero hitzaldi berriak izaten ditugula, bale? Ostegunean hitzaldi hau bera gazteleraz daukazute, eta hilabete honetan, gaur zer da meretzi, urrengo astean okorrez banago ez dago hitzaldirik, eta urrengo astean ja aste santua tokatzen da, eta orduan ez daukagu. Eta urrengo hilean, apirilean ja berriro bueltan gaude hitzaldiekin, bale? NFC zer den komentatuz, memeak edo mojiak nolabait horren inguruko hitzalditxo bat, eta nolabait aplikazioak nolabait burua lantzeko, bale? Burmuina lantzeko, harik eta logika edo horrelako gauzak lantzeko, aplikazio ezberdinak, bale? Bale, ikusten duanez, zalantzarik ez daukazute, beraz, hemen utziko gaurkoz, mila esker gaurkoan gurekin hemen egotagatik, eta hurrengora arte, agur.